elkartasuna eta gertutasuna eta hurbiltasun hori adierazi nahiko geniekela pandemiaren eragina jasaten ari diren pertsona guztiek ere eta hondarritar guztiak ere. Eta bereziki eraso hori larrien eta jaso dutenen ingurukoei. Bereziki hildakoak ere badire gure herrian, gaixorik daudenak ere bai, bestelako eraginak ere jasaten ari direnak, lan eza, edo lanerako zailtasunak, bestelako bizimodua egiteko zailtasun guztiak, eta egia esan gure elkartasuna eta gertutasuna, eta beste alde batetik, animo hitza ere bai, esperantza hitza ere bai, nahiz eta momentu honetan datuek adierazten duten, berriz ere halako momentu gordin batian gaudela eta segurazki egongo garela. Gaurko ezoiko osoko bilkura deitu dugu puntu bakarrarekin, eta puntu hori da hain zuzen ere Euskal Herriko Justizia Auzitegi Nagusiaren 4-2-2020 epaiaren kontrako kasazio errekurtsoa jartzeko proposamena. Eta alde horretatik, nik ingo dut azalpentxo bat, zer dela eta ekarri dugun adieraziz, eta gero beste udal taldeen bozeramalek aukera izango dute, interbentziorik egin nahi baldin badute egiteko, eta hala ikusten baldin badu behintzat, bozketari ekingo diogu. Hain zuzen ere, Jaizkibel S.A.k Hondarribiko hiri antolamenduko plan orokorraren behin betiko onarpenaren kontra jarritako helegiteari, errekurtsoari, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak erantzun egin zion eta sententzia eman du. Abenduaren 18an. Eta alde horretatik, Jaizkibel S.A.k aurkeztutako demandan, bazituen plan orokorraren onarpenaren, behin betiko onarpenaren kontrako 4 arrazoi formal, eta beste bat, bere intereseko zen San Pablo eta San Isidro itxillak edo eremuak, hoien inguruan, hain zuzen ere, G636 eta N638 errepidetan eta Mendelu iparraldean dauden jabetzako lur sailei eragiten dieten hirigintza zestapenei buruzkoa. Salak, aurreko antzeko errekurtsoek egin duten bezala, eta antzekoek esan dut, kasu batzutan berdin-berdinak izan direla esan daiteke, aintzat hartu du, errekurtsoa jarri duenak egindako hain zuzen ere eskaria, eta da, telekomunikazioei buruzko txostena, ez dela onarpen horretarako aurkeztu, eta berez, hala behartzuenez, aintzat eman du errekurtsogileak jarritako helegitea, esan dudan bezala. Era berean, arrazoia ematen dio, balio agrologiko handiko lurzoruei buruz ere txostenik ez dagola eta adierazten duen eskaria. Beste eskari batzuk ere egin zituen, 4 aipatu ditut hasieran eta orain arte 2 besterik ez ditut aipatu, eta beste 2etan ez zaio estimatutzat ematen aurkeztutakoa. Era berean, aipatu nahi nuke, San Pablo eta San Isidro eremu hoiei dagokien errekurtsoaren atala, beraz eskaria, ez dela aintzat hartzen, ezetsi egiten da. Baina, kontuan harturik, beraz, aurreko 2 puntuetan arrazoi ematen diola errekurtsoa jarri duenari tribunalak, orduan gure plan orokorrari dagokion onarpen hori ezetsi egiten da. Horren aurrean, horrelako kasuetan,
ja joan den uztaila eskioztik egin dugun bezala, udalbatzak erabaki bikoitza hartu zuen. Bata zen plan orokorraren tramitazio berriari ekitea, eta bestia, eta bigarrena, eta honekin du zerikusia, gaurkoarekin du zerikusia, kasazio errekurtsoak jartzia, erabaki zuen. Kasazio errekurtso horiek, telekomunikazioei dagokien txostena estatu mailakoa denez, hain zuzen ere, estatu mailako auzitegi gorenera joko da, proposatzen da jotzia, horretan, eta pentsatuz, oinarri juridikoak badaudela, eta horretarako dago txosten juridikoa, pentsatuz horretan arrazoi eman diezaguketela. Eta gero bestetik, aipatzen nuen bezala, balio agrologiko handiko lurzoruei dagokienez, era berean beste kasazio errekurtso bat. Egia esan, ez da lehenengua. Egia esan, gaia ez da berria. Esan nahi dut, alde horretatik, izan direlako beste 3 helegite, beste 3 sententzia, eta Hondarribiko udalbatzak erabaki du 3etan, hain zuzen ere, aipatzen diren kasazio errekurtsoak aurkeztea. 3 kasu horietan prestatutzat eman dituzte, eta kasu batian ja konparezitutzat edo agertutzat edo ematen da, eta bestetan beren tramitazioa jarraitzen ari dire. Beraz, hemen gaur dakarguna horixe izango litzateke. Hau da, proposamena egitea, kasazio errekurtsoa aurkezteko, epai horren kontra. Egia da, aurrekoetan izan ditugun ikuspegiak izan da, niri oso zaila egiten zaidala, beste udal taldeak konbentzitzea. Ze posturak agertu dire, joan den uztaila eskioztik, esaten dudan bezala, eta zenbait momentutan. Beraz, alde horretatik, gure ikuspegia berriz esango dut zein den, bikoitza da, plan orokorraren tramitazio orokorrean, tramitazio berrian ari gera, eta era berean, iduritzen zaigu, horretan, kasazio errekurtsoen bidean jarraitu behar dela. Bide bakoitzak noraino jotzen duen, garbi dago denborak esango digula. Gure aldetik horixe da proposatzen duguna. Esaten dut, aipatutako hain zuzen ere, nolabait esateko errepika dugulako, berriz ekartzen ari garelako, lehen ekarri ditugun bezalakoak. Eta beraz, pentsatzen dut, argudioetan, nik azaltzeko berrik ez dudan bezala, pentsatzen dut, aldeko iritzia ez dutenen aldetik ere, antzeko argudioak izango direla, beraz, hortik zetorren nire baieztapena. Eta horixe da, gure aldetik azaldu beharrekoa, eta ondo iruditzen baldin bazaizue, beste udal taldek hitza hartu dezakezue, eta honen inguruan zuen posizioa agertu eta interbentzioa egin. Beraz, agurtzen hitzetik hasiko gara. Arratsaldeon, eta eskerrik asko hitza emateagatik. Nola konbentzituko gaituzu Txomin, gaizki egindakoa dagoenean, gaizki eginda dagoela esatera behartuta besterik ez gaudenean. Ez gu diogulako bakarrik. EAEko auzitegi nagusiak 4. aldiz bertan bera utzi du 2017an soilik EAJaren botuekin onartutako hiri antolamendurako plan orokorra. Garai hartan, gaizki zegoela esaten genuen bezala, gaur ere bozkatzera eramaten dela gaizki dagoela uste dugu, eta ez gaituzu konbentzituko, baizik gu saiatuko gara arrazoiak ematen. Ebazpen honek aurreko 3ak bezalaxe, nabarmen aditzera ematen du forma akatsa izan dela hirigintza plana baliogabetzeko arrazoia. Espainiako auzitegi gorenaren doktrinak egiten du erreferentzia arrazoitzen duenean bere epaia. Hau da, aurrez gai berdinagatik ebatzia izan den gaia da. Oinarri juridiko sendoa du. Eta gainera 2020 urtean ere berretsia izan dena.
Orain ere, EAJaren alde bakarreko bozkekin erabakiko da auzitegi nagusiaren 421/2020 sententziari helegitea jartzea. Hirigintza planarekin gertatu zen modura. Irteerarik ez duen bidea egitea da. Aurreko hiruak bezala, herriak ordainduko duzuen babesarekin bakarrik onartuko den helegite hau. Horregatik, zein kostu izango duen jakitea merezi du herriak. Bai ekonomikoki, baita irudi aldetik ere. Beraz, esaiguzu Txomin, zein izango da helegite hau jartzearen kostua? Ahotsanitz udaltaldetik behin eta berriro esan dugu ezjakintasun juridikoa eragiten duela helegitea jartzeak. APOa baliogabetu izanak dituen ondorioak argi utzi behar ditugu. Hondarbiko udalbatzak 2017an hartutako erabakia da epaitegiak baliogabetu duena barkatu. Plan orokorraren dokumentuak ez zituen legezko gutxienekoak betetzen. Eta beraz, hori da bertan bera geratu dena. Zer eragin du horrek? Aurreko hirigintza araudia dela indarrean jarraitzen duena. 1988 urtean adostutako arau subsidiarioak hain zuzen. Baliogabetze sententzia ezagutzen den eskeroztik, araudi horretan oinarritzen diren erabaki administratibo guztiak zalantza juridikoan geratzen dira. APOan oinarritutako plan partzialak, plan bereziak, obra behimenak eta abar. Honek guztiak kalte eta kaltetu ugari eragin ditzake. Eta jakina, kaltetuek beraien eskubideak defendatzeko helegiteak jarri eta kalte ordainak eska ditzakete. Plan orokorra egiteko, baliogabetu den plan orokorra egiteko, 800.000 euro gutxienez gastatu zituen Hondarribiko udalak. Hori da Francisco de León Arkitektura y Urbanismo SL enpresak kobratu zuena. Konkurtsoan adierazitako kopuruaren ia bikoitza. Herritar guztion 800.000 euro. Eta aurkeztutako dokumentuak ez zuen legeak ezarritako gutxienekoa betetzen. Eta hala ere, EAJak onartu egin zuen. Alde bozkatu zuen. Legea bete ez arren, plan orokorrari eusteko ahalegin itxuan dugu EAJaren udal gobernua. Berriz ere, alde bakarrez. Pentsatu alduzu Txomin APOa indarrean mantentzeak zer ondorio ekarriko dizkion hiriari eta hiritarrei. Baloratu alditu udal gobernuak eskatu daitezken kalte ordain horiek. Prestal daude EAJko zinegotziak zama ekonomiko horien erantzule izateko. Edo herritarren gain utziko duzu zama hori berriz ere. Botatako galdera hauei erantzutea eskertuko nuke, baina ez dut uste alkate jaunak erantzungo digunik. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Partido Sozialistatik. Sí, hola, buenas tardes. Lo primero nos queríamos sumar a las palabras con las que ha iniciado el alcalde el pleno y sumarnos a esas palabras de apoyo con todas las personas que están afectadas en este momento de una manera o de otra por la pandemia, por el COVID. Nosotros queríamos preguntarle al alcalde, a Txomin, bueno, puesto que comenta que se está tramitando nuevamente el plan general, ¿con qué recursos se cuenta desde el ayuntamiento? Entendemos que el plan general se está actualmente volviendo a redactar desde el área de urbanismo, si no nos equivocamos, por parte de la arquitecta municipal, y consideramos que no sabemos si la estructura que se cuenta actualmente para realizar este trabajo va a suponer una carga más a un departamento que ya de por sí está bastante saturado. Si se ha pensado de alguna manera para aliviar la carga de trabajo que está recayendo sobre el área de urbanismo. Por lo demás, creo que Josu también quiere intervenir.
Yo lo que sí os rogaría, no tengo ningún problema en contestar, pero lo que sí os rogaría es que nos ciñéramos al punto que hemos traído. Sí. Txomin, hortaz da. A ber, nik usten dut, azken finean udalak dauka eskubidea rekursoak egiteko, baino, hau da, laugarrena, niokoz bat oso raro egite zait. Nik badakit duzuk ez daukazula esekusikan asunto honekin bihar ba, baina raro egite zait, azkenengo, hau da, lehenbiziko sententzia negatiboa izan denean, rekursoren aurrean, Hondarribiko enpresa bat, Hondarribiko ez kanpoko enpresa bat, interes inmobilia egitunak, presentatu da como defensan, ezta? Nik usten dut defensan como legitimada en la situación. Nik hau, asunto hau, berak izango ditu bere interesak, baina nahiko raro ikusten dut. Nik usten dut udaletxe berak badula kapazitatea bea presentatzeko eta bea defenditzeko bere posizioa, eta ez da zergaitikan presentatzen den enpresa bat bai interesak izango ditu, baina zer da, gaur bat eta bihar bestea presentatuko da, objektiba zer da. Lan, hau da, denpora lusatzea, rekursoaren aurre juteko, ez da nik zei da dagoen. Nik usten dut hori berri azpimarratu nahi dut, oso, en fin, ni nahiko nahaste ikusten dut asunto horretan. Hori bakarrik esan esateko. Bildu. Bai, arratsaldeon, lehenekeri eta guk ere pandemia sufritzen ari diren hiritar guztiekin gure elkartasuna adierazi nahi dugu. Eta gero, segurazko behartuta gaude errepikatzen, entzun izan ditugun argudiak, alkateak berak esan du, gauza bertsuekin, hemen errotarriari bueltaka gabiltza. Hondarribia hiri antolamendu plan orokorrak APO deitzen dena planik gabe dago. Lurraldearen antolakundea eta haren erabilerarako irizpide eta lerro nagusiak zehazten dituen araubiderik gabe gaude beraz. Horren ondorioz, horrengo urteetako eredu ekonomikoak, giza harremanak, naturarekiko erlazioa, eta gure hizkuntza beste gauza batzuen artean baldintzatuko duen araubiderik ez daukagu. Aporik gabe ibiltzea igorreke azaldu duen moduan nik beste adibideekin planteatuko nuke aporik gabe ibiltzea udalerrian da GPS-erik gabe ibiltzi bezalakoa. Gaizki egindakoek aporik gabe utzi gaituzte eta apo egitea prozesua luzea, berez, korapilatsua eta garestia da. Jakina denez. Bertan bera laga digutenak kasurako, guk ibili gara begiratzen batetik bestera, €1.000.000 bueltan kostatu zitzaigun. Gutxi gora bera. Arazo larria da. Urte asko eta diru asko kostatu zuenak epaitegietan bertan bera utzi dute bete beharreko batzuk berriz ere aipatuko dituztelako, telekomunikazioei buruzko informea, nekazal eta ekologiako eremu balio handiko lurzorei buruzko informea, generoaren araberako eraginari buruzko informazioa, naiz eta esaten den ez dela beharrezkoa, uste dugu eskatu egin behar dela, eta uste dugu ere hizkuntza araberako azterketa eskatu behar dela. Eragiten duelako. Gaizki egin zen, hori da epaitegiek esaten dutena, eta ez du atzera bueltarik. Apo berria dagoeneko joan den, eta aipatu izan da, uztailaren 23ko udalbatzan onartu genuen, apo berria egin behar genuela, eta orduz geroztik teknikariak lanean, ari omen dira. Horiek horrela zer dela eta kasazioa galdera bera egiten dugu, errekursua aurkeztu. Hau da, erabaki baldin badugu, plan berria egin behar dugula, behin galdu, berritan galdu, zer dela eta berriro ere, galdera bera egiten dugu, denbora irabazteko zer da horren atzean dagoena, ez baitakigu ez dugu ulertzen. Garaiotan krisi gorrian murgilduta gaude, osasun krisia, krisi ekonomikoa, krisi soziala eta orain, hiri antolamenduaren krisia. Virusak erakutsi digu ez dagoela aurkari txikirik.
Alabaina ematen du Hondarribiko toki gobernua negazionisten esku dagoela. Eta arazoei aurre egin baino nahiago dutela ukatzea. Ikusezinak izango bailiran. Dena den krisia EH Bilduk problemietatik haratago aukerak bilatu nahi ditu. Hasteko, akatsetatik ikasteko aukera baitago. Orain dela 10 urte diseinatu genuen hiri ereduak, gure ustez, ez du etorkizunik. Orain ordea aukera daukagu hiri berria irudikatzeko. Aldatu beharrekoak aldatu, osatu beharrekoak osatu eta zuzendu beharrekoak zuzendu. Bat, masa turismo eredu horrek goia jo du. Gogo eta egin behar dugu zein nolako turismoa behar dugun. Bai hiriak turismoa behar duelako, baina ez dugu behar turisten hiria. Ondo zehaztu behar ditugun zein turismo mota sustatu nahi dugun, eta horretarako zeintzuk azpiegitura behar ditugun. Etxebizitza turistikoak kasurako kontroli gabe ugaltzea etxe kalte da. Espekulazioa eta bizimaila izugarria garestitzen baitu. 2. Zaintza eta gizarte zerbitzuak zabaldu eta indartu behar ditugu. Osasun krisiak erakutsi digu, bakarrik erakunde publiko sendoen bitartez lor dezakegula aurrera egitea. Hori pandemiak erakutsi digu. Askoz garrantzi handiago eman behar diegu beraz gure erakunde publikoei. Osasuna dela, hizkuntza dela, zaintza dela, hizkuntza edo kultura dela. 3. Ez dugu behar autoaren erabilera intentsiboa sustatzen duten merkatalgune erraldoiak. Ez zaldunborda gainean, ez inun. Balio ekologiko handiko eremuetan ez dugu eraiki behar 10 urte barruko hondakinak. 4. Balioetsi behar ditugu gure ondasun naturalak, zaindu, babestu eta garapen sozialetarako erabili. Uraren eta eremu naturaleko enplegu ekologikoa sustatu behar dugu. Horiek ez dira gastuak gure ustez, inbertsioak baizik. Itsasoari begira bizi behar dugu. Eta arek eman diezagukeena baliatu. 5. Hondarribiarrok urte osoan bizitzeko hiria behar dugu. Neguko, udaberriko, udako eta udako hieneko hiria behar dugu. Hiri ezinen interes ilunetatik libre. Interes partikularretatik harago. Gure tokiko gobernuak bakanen batzuen interesatik haratago begiratu behar du. Eta horregatik guztiagatik kasazio errekursoa jartzeari ezetz bozkatuko diogu berriz. Hondarribiaren alde. Eskerrik asko. Mila esker guztiei, hainbat galdera egin dira eta, uste dut erantzuteko alegin egin beharko dudala. Erantzun dezakedan neurrian. Berriz esango dut. Guk ez dugu, zuek bezala, bide bakarra ikusten. Guk bi bide ikusten ditugu. Zergatik, iduritzen zaigulako eta oinarri juridikoak badaudelako, bi bide horien alde egiteko. Zergatik, Hondarribiko udalaren, berdin, Hondarribiko herriaren interesak gure ustez horrela hobeto defenditzen direlako. Zuek ez zaudetela horrekin ados? Bale. Nik ez dizut esango Hondarribiko herriaren interesen kontra elizaretenik. Guari ez garen bezala. Kointzitzen dugu gauza batean. Bide batean, kointzitzen dugu. Zuek osagarritasun hori oroa ez duzia guztoko. Eta zer rengo diogu ba? Ninguk bai. Zergatik? Pentsatzen dugulako, badirela arrazoiak, tribunala konbentzitzeko. Edo gutxienez, azterketa sakon baten ondoren, bere paia emateko. Eskori, edo zeinek egiten du. Dendarteanek egin zuen, eta egin du, eta uste dut hemen batzuk txalo ingo ziotela jokabide horreri. Hori bai, udalak horrelako zerbait egitea, ez da bidezko, batzun ustez. Zer ingo dugu, guk horrela ikusten dugu. Eta esan dut berriz, iduritzen zaigulako, prozedurazkoak diren. Bigai direlako.
Eta epaitu behar duenak epaituko du. Eta noski, erabakiak hartzen ditugunean, erabaki horiek badituzte hainbat ondorio. Eta dena ez da dirua. Dena ez da dirua. Pixka bat, Igorrek azalpena egin duenean, izan dut sentsazioa. Hori, apokalipsia, ez? Pixka bat, ja, berriz, etorri gara, gure mundu lokatz, loi eta basa honetara. Hori izan dut impresioa. Hain zuzen ere da, urte zarrian gertatzen zen bezala. Eta orduan esaten dut, Orduan, kostu ekonomikoa duela, irudia duela, hombre, eta botxan hitzek egiten dituen komatxotarteko salaketak ematen dituen ikuspuntuak, igual, batzutan ez duten bezederik egiten. Hori pentsatu aldu inoiz abotxan hitzek. Pentsatu aldu zuzuk Igor. Zekau, ja, zuzendu intzera, esan diazu txomi. Bai, Igor, hori pentsatu aldu zu inoiz. Igual, pentsatziare ondo izango da. Eta bestiak, benetan, galdera erretorikoi erantzutia, uste dut alferrikako izaten dela. Ze galdera erretorikoak erantzuna implizitua du. Eta erantzun hori, ez da lehenengo aldia entzun dugula. Beraz, zentzu horretan, naiz ni erantzuten hasiko. Noemí, un pequeño apunte. Se explicó, cuando se tomó la decisión de iniciar una nueva tramitación, que se apostaba por el Departamento de Urbanismo para trabajar la nueva tramitación del Plan General. Sabemos todos, porque no se ha dicho cuándo se empezó con la tramitación del Plan General que conocemos nosotros, no se ha dicho cuándo se empezó y cuándo se ha terminado. Sabemos todos que son procesos largos, que son procesos farragosos, que son procesos costosos. En Hondarribia, en Irún, en Donosti y en Orio. Y si queréis, pasamos toda la costa y nos vamos hasta Gasteiz. Suele ser así. Entiendo esta preocupación y la tenemos también y la compartimos. Y por eso, en principio, tomamos esa decisión y luego veremos cómo podemos hacer frente a esta nueva tramitación. Josu, enpresa batek elegite bat aurkeztia erabakitzen badu, enpresari galdetu beharko dio, ez? Digo yo. Udala jarri baldin badu, eta udal batzak erabaki baldin badu, eta azaldu baldin badu, eta eztabaidatu baldin badu, udalari izan behar zaio, eta hementxe ari gara horretan. Enpresa batek egin baldin badu, berak izango ditu bere helbideak. Edo zein herritarrak egiten duen bezala egiten denean. Neri jendeatzei detortzen galdetzera aber zer egin behar duen. Asko gustatu zait Xabierren GPS-aren irudiarena, nion kontua da badugula GPS-a. Oraindik badugu. Oraindik badugu. Eguneratu beharko dugula? Eguneratuko dugu. Bide horretan hasi gara. Eta asko eskertzen dut, holako irudiekin ibiltzea, aurreko abenduko plenoan ere, justu, EH Bildutik esatzitzaigulako beste guztiak kontrako norabidean zetorrela eta EJ bakarri zegoela, justu EH Bilduk urtetan, beste hainbat gaietan horrela ibidenean, ez? Ez dakit, esperientziatik esaten den, edo beste idea batekin esaten den. Xabier, bi bideak egin nahi ditugu, bilak. Ez gera negazionistak, broma gutxi. Kasu horretan. Broma gutxi. Ez gera negazionistak. Esan dugu, ez zaituztegu konbentzitu. Hasi aurretik ere,
igual, ez zintuzte egun konbentzituko. Hori da pentsatzen duguna. Ze dirudienez, apoa, zuen hitzetatik entzuten denarekin, bueno, igual estratosferikoa da. Ez da Hondarribiko gizartean txertatutako, derrotutako hiri eredu bat, eta nik, Xabierrek esaten ditu nahi bat gauza, ez ditut topatu plan orokorrean, justu mugikortasunari buruz jasotzen direnak, uste dut, azken urteotan, gure gizartean egiten diren, norabidekoak direla. Etxe bizitza publikoari buruz esaten denean, bide beretik dijoaz. Claro, ez naiz luzatuko horretan. Kontuan hartu dezagun, azterketa xeagoa eginda, orain arte onartu zen hiri antolamendu plan orokorrak, baditula, nire ustez, gaitasun egoki asko. Prozedura asko horiek ez ditula izan, ados. Perfektoa ez den plan bat dela, horrelako tresnak izaten diren bezala, baita ere. Hau ez da Jamaika edo Euskadi tropikalerako egindako plan orokorra. Horra gertzen den hiri eredua ez da hori. Edo bestela, ez dut bater ulertu. Eta gauza asko ez ditut ulertzen, onartzen dut. Hainbestera niokoa ere zait iruditu. Ez dakit erantzunari, erantzun nahi den, edo bozketari ekingo diogun. Bai, Igor? Bai, mesedez. Bueno, lehenik eta behin, aipatu abotxanitzen, ateratzen ditugun keixa eta iradokizun guztiak pentsatu egiten ditugula aurrez. Eta gainera, egiaz aritzen garela. Hemen arazoa sortzera doa. Esan nahi dut, epaile batek esan du 2017an udalbatzara onartzera eraman zen ura edo ark, apoak, dokumentu ark, ez zituela gutxieneko legalak betetzen. Prozedura akats bat baina falta ziren bi txostenak ez zutela gutxieneko legala betetzen. Orduan, han hartutako akordio hura, gogoratu behar dut berriro ere EAJaren aldeko botuak besterik ez zituela izan, gutxieneko legalik gabe hartu zen erabakia izan zen. 800.000 euro kostatu zituen dokumentu ark. Teknikari batzuen aldeko txostena ere jaso zuen, baina bakizu auzitegi goreneko sententziak zer esaten duen? Adibidez, eta epaian jasota dago, azken epai honetan. Carece de todo sentido que pueda entenderse aprobado definitivamente un plan general, y es que la incuestionable incidencia que la red de telecomunicaciones tiene en otras esferas del planteamiento impide considerar que los planes generales se aprueben definitivamente sin hallarse determinada el despliegue de dicha red. Carece de todo sentido. Esaten du, orain errekurtsoa delegitea jarri nahi den tribunal berdinak. Doktrina da, esan nahi dut, ez da lehenengo aldia zentzu berean ebazten duena. Eta 2017an aditzera ematen genuen bezala, ez zituela forma akatsak aditzera ematen genituen abotsan hitzetik, eta orain onartzen da forma akatsak zeudela, naiz eta garai hartan herriaren kontra egiten genuen, esaten genunean forma akatsak zeudela, orain onartzen da epaile batek aditzera eman duelako forma akatsak zeudela, onartzen da forma akatsak zeudela, baino abotsan hitzek herriaren kontra egiten duela. Ez. Eske, orain, eta hemendik aurrera jakinik hirigintza planak ez zuela legezko gutxienekoa betetzen, hartzen diren erabaki guztiak
ezjakintasun juridikoaren oinarrian hartzen dira. Izan ere, jakin badakigu hirigintza plan honek edo araubide honek ez zituela gutxieneko legalak betetzen. Eta hemendik aurrera ez, uztaila ezkeroztik hartu diren hirigintza arloko erabaki guztiak ezjakintasun juridikoaren gainean hartu dira. Izan ere, behin betiko baliogabetzen duenean epaitegiak, zeren auzitegi gorenak, esan dezake ez duela tramitera onartu ere egiten. 2017tik aurrerako hirigintza normatiba eta aktu administratibo guztiak bertan bera gera daitezke. Zen kostu sor dezake horrek, edo ze ondorio eduki dezake horrek Hondarribitarrentzat? Nik uste dut ezin dela Txomin, hemen aipatu helegiteak aurkeztuko ditugula, laugarrena kasu hontan, adierazi gabe zein kostu duen. Garrantzitsua da jakitea, jardunak zein kostu du. Bagoaz epaitegi batera esaten duena, carece de todo sentido que pueda entenderse aprobado definitivamente un plan general arrazoi honetan. Txosten hauen faltan. Bueno, EAJak erabaki du epaitegira jotzea helegite bat aurkezteko. Esan dezagun zein kostu du honek, herritarra jakin behar du. Baina are gehiago, egiten diren aktu administratibo guztiak zein kostu izan dezakete ondoren? Herritar batentzat, apoan oinarritutako eraikin batean bizi den herritar batentzat, zein kostu izan dezake egoera honek? Eta beste alde batetik, lehen Alderdi Sozialistako kideak aipatu du eraikuntza enpresa pribatu batek ere aurkeztu duela bere burua helegite horretan edo, nik ez daukat horren berri. Baina kaltetuak sentituko dira? Hirigintza plana bertan bera uzten den egunean? Hirigintza enpresek kalte ordainak eskatuko dizkiote Hondarribiko udalari? Egin diren aktu administratiboengatik? Eta nork hartuko ditu ardura horiek? Ni jakin nahi dut, zein kostu ekonomiko izango dituzten orain jartzen ditugun helegiteak, eta jakin nahi dut nork hartuko dituen ardurak behin betikoan helegiteak onartzen ez diren momentutik izango diren erreklamazio horien aurrean nork hartuko dituen ardurak. Jakin nahi dut, herritar gisa jakin nahi dut. Eta bukatzeko, aipatu da, alkateak aipatu du, eta beste ordezkariren batek ere aipatu du, hirigintza plan berriaren inguruan. Uztailean erabaki genuela hirigintza plan berria martxan jartzea. Urtarrilean, bilera bakar bat bera ere ez dugu burutu. Alde bakarrez edo adostasunez egin nahi da aurrera. Hirigintza plan berri bat egin nahi da adostasunezkoa edo berriro ere alde bakarrez eraman nahi da aurrera. Harrigarria egiten zait, uztailean onartzea, ez banago oker, guztion, zinegotzi guztion aldeko bozkaz, denok ados ginelarik, baina denak ados ginela aipatzen zen udalbatza hartan elkarlanean jarduteko. Ezkeroztik gai horren inguruan bilera bakar bat bera ere ez dugu burutu. Nik ez dakit zein den edo nun dagon hirigintza plan berria egitearen prozedura gaur egun. Jorratu behar bari madugu, jorra dezagun, jar ditzagun oinarriak aurrera egiteko. Baina bestela,
alde bakarrez egingo da, eta uste dut, hala nahi nuke behintzat, aurreko hirigintza planean gertatutako akatsak, hau da, alde bakarrez jokatu izanak ekarri dituen ondorioak, hirigintza plan berriak ez ditzan izan. Mila esker. Ondo, bai, Xavier. Josu, Bai. Josu eskatu hitza. Bai, nik hitza. Nik oso motzean, nik ustea ja gauza asko esan direla, bakoitzak ja erabakia hartuta zaukak. Simplemente decir que, bueno, yo creo que las decisiones cada uno ya las ha tomado. La posición nuestra está clara, que nosotros iremos al voto en contra. Pero, a ver, yo creo que yo cuando he preguntado sobre el tema de las empresas que de alguna forma participan o de alguna forma se presentan en el recurso en lo que es en la casación, junto con lo que es la misma pieza que el ayuntamiento, voy un poco porque me preocupa en el sentido de que pueda atrasar la situación. Es decir, yo creo que o tenemos que correr, es decir, tenemos que adelantarnos a muchas cosas porque al final una situación de esta de incertidumbre jurídica no nos beneficia a nadie, ni a las empresas ni a los ciudadanos. Y por supuesto menos al ayuntamiento, porque yo creo que la herramienta más importante es esta. Voy un poco ahí. Entonces, en el sentido de que, claro, efectivamente, yo me he dicho, bueno, pues puedes presentar, ¿por qué no presentar preguntas a la empresa? A ver, bueno, es que yo lo que me temo es que de alguna forma esta dilación, mañana haya otra empresa también inmobiliaria que de alguna forma tenga intereses también que se presente. Y luego la siguiente. A ver, yo creo que este tema, yo creo que tenemos que acabar. Y yo creo que tenemos que, bueno, pues poner los medios para que esta situación la vayamos canalizando, sobre todo dando cierta certidumbre. Bueno, el ayuntamiento, vosotros decís que, bueno, que tenéis los dos caminos abiertos, pero yo creo que el camino que en este momento, para mí, desde mi punto de vista, es de que, bueno, de que podamos poner en marcha cuanto antes, pero en real, el funcionamiento del nuevo plan general para que, de alguna forma, el resultado que fuera nos coja a todos en mejores situaciones y que al final el ciudadano no se vea perjudicado. Ni aquellos que de alguna forma ya han comprado las empresas, las casas correspondientes en ciertas urbanizaciones, el que no se paralicen la vivienda pública y que los proyectos que hay en este momento donde arriba funcionen. Pero para eso voy a la cuestión de que, bueno, esa es un poco la preocupación en cuanto a que se presenten más empresas en este batiburrillo. Y simplemente lo que digo es que, bueno, que pongamos en marcha cuanto antes el funcionamiento y apostemos por eso. No estemos esperando a ver si en el mes de abril suena la flauta y en casación, pues de alguna forma nos admitan en casación. Admiten en casación 2 o 3 años más, pero que luego al final resulta que puede ser negativo. Yo creo que es el momento de no jugar tanto de alguna forma al juego de uno por un lado y por otro, sino vayamos a la realidad y pongamos los medios para que este tema lo podamos enderezar, nada más. Bai, Josu, eskerrik asko. Josuk esan duen aritik agian kaltegarriago izan daiteke jarriko den errekursoa irabaztea, ezta? Horrek dakarren luzamenduagatik. Nik uste ulertu behar dugula bai oposizio eta tokiko gobernuan daudenen aldetik zein da joku politikoa. Gure ideiak azaldu nahi ditugu. Bai, zabaldu nahi ditugulako, konbentzitu bai ala ez, baina behintzat entzuteko. Eta azalpenak egiteko ze foro publiko batean ari gara, hor da. Ez, alkarri hitz egiten diogu, baina hitz egiten ari gara ere herrien aurrean. Eta importantea iruditzen zaigu guk ondo azaltzea gure ideiak. Ikuspegi horretatik eta gai eskuartean daukagun gaia ze garrantzia duen, Arma Plazak orain dela gutxi argitaratu zuen lan interesgarritako bat, Villas y Hoteles, eta hortan aipatu egiten da beste literalki esaten du, en los últimos años de la década de 1940 la situación se revertió y el turismo comenzó a retornar y a reformar su actividad constructiva. Se realizan nuevas obras públicas orientadas a la captación de un nuevo cliente, Eta gero, jarraitzen du pasarte batean. El turismo se convirtió en un fenómeno de masas a finales de la década de 1950. Ya no se trataba únicamente de un visitante aristócrata o burgués.
La clase media, potenciada por las políticas reformistas de la dictadura, comienza a acceder a las vacaciones como un derecho. Hondarribia se convierte en uno de los destinos preferidos de la costa vasca, aunque con una oferta muy limitada de hoteles. Honekin zer esan nahi dugu. Hemen diseinatu egiten direla lurralde antolamendu planak, kaptazio horretarako bai diktadura garaitik eta eraikitzen ari gara udalerri oso polita, baina hoiei begira, eta ez bertan urte osan bizitzen ari garen nahi begira. Eta hori esan nahi dugu, jakinarazteko, eta itxaropena badugu, pixkanaka lortuko dugula eragitea gauzak hobetzeko. Gure asmoa ez da, inor konbentzitzea, baizik eta adieraztea gure ideiak, eta posible baldin bada, modu batean edo bestean, edo egingo dugun apo berri hortan, gure ideia plasmatzeko. Baina abia puntu batetik, nik uste denok ulertu behar dugula, eta horrezegatik aipatu dut Armaplazak argitaratutako lan hori, zein nolako herria edo hiria egiten ari garen kontuan hartu behar dugula. Besterik ez. Eta gero amaitzeko, Josuk esan duen moduan, guk ere zalantza dauzkagu, kasu honetan, alkateak aipatzen du bi bide, eta guk uste dugu plan berria da bide bakarra. Ze kasu honetan, kasazio rekursoa irabaziko balitz, egoera zailagoan aurkituko ginateke, eta horrezegatik gaude aurka, besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko. Orduan, ondo iduritzen baldin bazaizue, bozketari ekingo diogu. Eta horretarako udal idazkari Andreak esan beharko digu, egiten den proposamenaren, beraz, kasazio errekursoa jartzearen alde, egiten dugun proposamen hori bozkatzea, eta berari emango diotitza galdetu izagun. El de Villa, es Villas y Hoteles, ¿no? Orain, hasiko gara bozketarekin. Alde, Txomin Sagarzazu. Bai. Juan Mari Altuna. Bai. María Serrano. Bai. Gotzone Larrarte. Bai. Juan Luis Silanes. Bai. Gonzalo Carrión. Bai. Edurne Txeburu. Bai. Arantza Zurrojo. Bai. Silvia Mazabel. Silvia Mazabel. Bai. Igor Enparan. Ni ez nago alde eta gainera erantzunik ere jaso gabe geratzen naiz. Txupiskat notartzen dut. Listo. Guadalupe Queiruga. Kontra. Estitxu Urtiz Berea. Kontra. Aitzol Arroyo. Ez. Jesús Ignacio Álvarez. Josu, kontra. Josu. Noemí Odrezola. Kontra. Xavier Isasi. Aurka. Xavier Bengoetxea. Aurka. Bederatzi alde eta 8 aurka. Hortaz, gehiengoz onartu da, kasazio errekurtso hori egitea, eta gaurkoz, udalbatza bukatutzat emango dugu. Berez, hurrengo udalbatza, ohiko udalbatza izango dugu, otsaileko azkeneko ostegunean. Buruz ez dakit hilak 26 edo 25 den, azkeneko ostegun hori.
Eta bitartean noski, lan taldeak, batzorde bilerak, eta izango ditugu elkarrekin lan egiteko. Mila esker guztiei, eta arratsalde on denak ere. Vale, agur, bai, agur. Bai, arratsalde on, agur. Agur, bai, aio. Bai, agur.